Pierre Land, 1867ko uztailaren 9 jaio zen Baionan Lapurdin. Bere aita atastarra, Baionan salerozlea izan zen. Bere ama Montevideon jaioa euskalduna zen mendikotako berteretxe familiakoa. Familia fededun tradizionala zen eta usantza zen orduan seme baten emaitea elizari. Beraz, Baionako seminario handian sartu zen. Pierrek literatura oso maite zuen, eta hori debekaturik zen seminarioan. Prefosta berehala izan zen seminariotik kanporatua. Ondotik, Baionako 59 erregimentuan sartu zen, baina berehala etxera apatiala itzuli zen. Horren ostean hainbat gauza egin zituen. Argazkiak atera zituen, zaldian ibili zen, anitz pipatu zuen eta poemak idatzi zituen. 1900ean Paokeo jesuitekin erretiro bat egin zuen eta ondoren jesuitetan sartu zen. Stefani bere arreba komentuan hil zelako. 1910ko agorilaren 27an apaiz bihurtu zen. Herritik kanpo euskal herriaz artikuluanitz idatzi zituen. Euskal ikasketen nazioarteko aldizkarian eta gure herrian lan egin zuen. 1911an euskalduntzian Euskal Akademian sartu zen. 1926an bere euskara frantsesa hiztegia agertu zen. 1927ko urtarrilaren 2an Pariseko irratiko lehen programa katolikoa sortu zuen. Hedabide hori euskaltasun deia egiteko baliatu zuen. 1934an Pierre Landeren ospea gorenean zen, mintzaldiak, elebarriak eta artikuluak idatzi zituen. 1979an azken bidaian egin zuen hegoaldera. 1957ko apirilaren 17an hil zen ateratzeko ospitalean. Zalgi zen familiaren hilobian ehortzita.